Kaixo danoi, Aitor Lukasolano naiz, haur nerabe gazteria eta partaidetza zinegotzia Hernaniko udaletxean. Badira 10 urte azkenengoz gure herrian gazte diagnostikoa egin genuenetik. Hontaz, Hernaniko udalak beharrezkotzat ikusi du gazte diagnostikoa berriro ere egitea. Helburua, 16-30 urte bitartean kokatzen garen gazte hernaniarron errealitatea ezagutu eta gure beharrak jasotzea izango da. Bertatik ateratako informazioarekin eta bertatik ateratako ondorioekin nahi eta behar horietan sakondu eta udal politikak egokitzeko esfortzua egingo dugu. Diagnostikoak berak atal ezberdinak izango ditu eta lehenengo fase edo atalari dagokionez inkesta bat zabalduko dugu herrian. Bertan, herriko balorazioa, bizi kalitatea, lana eta ikasketak, etxe bizitza, udal zerbitzuen inguruko balorazioa eta ezagutzaren inguruan galdetuko dugu beste gaien artean. Gazteok, etorkizune izateaz gain oraina ere bagarelako, inkesta hau betetzera gonbidatzen zaituztet.